Beethoven liburutik. Egun haietan honela mintzatu zen jo. Gizonaren bizitza lur gainean morrontza bat da. Haren egunak langile egunak dira. Morroiak bezala itzala irrikatzen du, eta langilea bezala lan sariaren zai dago. Hilabete latza igaro dut nik, gaur negargarriak ematen dizkidate. Etzaten naizenean ala diot, noiz jakikote naiz, eta jakitzen naizenean noiz etorrikote da gaur. Goizetik gaueraino hor nabil batera eta bestera, euren aniezka baino arinago dira egunak, eta esperantzarik gabe jakitzen dira. Oroiz zaitez nire bizia arnatsa bat dela, eta nire begiek zorionik ez dutela berriz ikusiko. Jaunaren hitza, ebangelioa zabaltzen dualata ezin arra maiteke. Beharrezko gaitu nik hori, eta errukari ni ebangelioa zabaltzen ez badu. Hortan nire gogoz ari banik hori bera nuke sari, baina nahi ez da egiten badu ezarri didaten eginkizuna du. Zer da beraz nire saria? Ebangelioaren zabalkundea egitea, eta hori berri honea etxean zabaltzeagatik dagozkigan eskubideetan baliatu gabe. Inoren menpeko ez izanik ere guztien morroi egin nahi, guztiak irabazteko. Argalentzat argal egin nahi, argalak irabazteko. Guztientzat guzti egin nahi, nolabait norbaitu irabazteko. Eta guztia ebangelioaren gatik egiten du. Berri honotan neronek ere parte izan dezadan. Jaunaren hitza, Simonen amaia eba oean zegoen sukarrarekin, eta berehala harengatik hitz egin zioten. Ondora joan zitzaion Jesus, eskutik heldu eta jaiki egazti zuen, eta sukarrak utzi zuen, eta zerbitzen hasi zitzaien. Arratsaldean, eguzkia sartu zenean, gaixo eta beharrudun guztiak zekarzkioten, eta herri guztia ate aurrean bildu zen. Harek asko sendatu zituen, era guztietako gaitzetatik.
eta deabru asko usatu zuen, eta deabruei ez ziren uzten hitz egiten, baina hitz egiten bera zein zen. Goizean goiz, oraindik ilun zegoela, jaiki zen eta aterata leku baztertu batera joan zen, eta han otoitzean hasi. Simon eta Simonekin zirenak haren bila atera ziren, eta arkitu zutenean esan zioten, denak zure bila dituzu, eta arek, goazen hemendik inguruko herrietara, han ere hitz egin dezadan, hortara etorria naiz da, eta hala, Galilea guztian barrena zebilen, sinagogetan hitz egiten, eta deabroa usatzen, jaunak esana. Evangelioa irakurtzen egunean, oso gauza polita da pentsatzea, zen nolako bizimodua zeraman Jesusek, zen nolako tratua edukitzen zuen bere ingurukoekin. Txikitan, beti pentsatzen dugu, imaginatzen dugu Jesus, Maria eta Joserekin, famili santuan, zen nolako elkarmaitasuna sentituko zuten, nola lagunduko zuten batzuk besteak elkarri, zen nolako giro politiko zen etxe hartan. Eta askotan kontutan ikutzen denunak, baina politikera baita ere, Jesusen bizitza publikoan ikustea nola tratatzen zuen jendearekin. Ezaugarri oso importante bat zen, Jesusek ez zuela halako bere hizkuntzarik egiten, denekin hitz egiten zuen. Berarentzako zen toki batekoa izan edo bestekoa, pekatariko txibetatua edo santua, aberatsa edo pobrea, farisea eta garaiatako handizkietakoa izan edo baztertuetakoa izan. Jesusek denak berdin tratatzen zituen, eta esan genezake inor modu bereziak maite baldin bazuen pertsonarik ahulenak, behartsuenak, baztertuenak izanen ziren, eta hori esan genezake bere inguruan zeuden guztiek segitun ulertu zuten. Zen nolako jarrera edukitzen zuen Jesusek, garaiatako baztertuak edo garaiatako gaixoak zeudenak edo oso modu bereziak maite zituen. Baina ikusten dugu, aldi berean, besteekin ere egoten zena berdin berdin. Baita ikusten dezakegu berdin Jesus, garaiatako publikano baten etxean afaltzen edo farisea baten etxean, eta denekin gustora egoten zen, eta saiatzen zen mesede egiten, bisitatzen zituen guztiei. Gaurkoan ikusi dugu halako adiskide giro horretan, Simon eta Andresen etxean egon zen. Sendiek ziren, amabia apostoluetakoak, eta gainera Santiago eta Juanekin. Pentsatu behar dugu baita ere halako adiskidetasun giroa izango zutela. Torgure bat, batzuk bota, gustora egongo ziren, eta Jesus ezagutzen zutelako seitun etxean sartu eta berean esan zioten bai, Simonen Amaia arreba gaixorik zegoela. Oian etzanda gaixorik zegoela. Eta esan zioten bai ezekiten Jesusek gaixoa modu bereziak maite zituela. Eta bere bihotzak konpasioa sentitzen zuela norbait sufritzen ikusten zuen bakoitzean. Eta gerturatu zen, seitu eta gainera bere ahalmena, bere boterea, bere jainkotasuna adieraziz, sendatu egin zuen Pedroren Amaiaren. Modu hortan, erakutsi zituen beste bidearietan bezala bi ezaugarri horiek. Bere maitasuna, bere ontasuna, bere konpasioa alde batetik, eta bere ahalmena, bere boterea bestetik. Eta oso polita da ikustea Jesusek hola danak tratatzen zituen. Ez zen etorri mundura besteengatik aparte egotera bezala, besteen gainetik egotera bezala, baizik eta beren artean beste bat izatera. Gurekin gauza guztiak konpartitzera pekatua izan ezik. Eta baita ere, eta honekin bukatuko dut, gaurkoan beste bi
zaizkigu gaurko ebangelioetan Jesusen eginkizunak edo nola gauza egiten zituen gauzak eta adierazten dizkigutenak. Lehenengoa agertu zaigu Jesus goizean goiz. Oraindik ilun zegoela leku baztertu batera joan zela otoitz egitera. Noiznahi agertzen zaigu ebangelioan Jesus otoitzean. Honek ulertzea ematen dugu egunero otoitz egiten zuela Jesusek. Eta erakusten dugu guri ere bai zeinen importantea den otoitza, barne bizitza, jangoikoarekiko tratu espiritual hori ze beharrezkoa dugu. Eta Jesusek egunero halako bizi modua zeuken eta bere ikasleek ere berarengatik ikasi zuten hori. Eta azkenik, eta honekin bukatuko dut, agertzen zaigu baita ere bere ikasleak aurkitu zutelarik esan zuten bai jendea zure bila dabil. Eta berak esan ziren, goazen hemendik inguruko herrietara. Han ere hitz egin bezala hortara etorria naiz eta Jesusek berri ona, ebangelioa, jainkoikoaren erreinuan hotxe egiten ziren guztiek eta bereziki behartsuenei, gehien sufritzen ari zirenei berri on hori ezagutzera eman nahi zien. Guk ere hori berarengatik ikasi behar dugu gure inguruekin konpartitzen. Ez pentsatuz beste inor baino gehiago beranik edo hobeak beranik edo gehiago dakigunik, baino bai estimatuz gurutzetik fedea, berri ona, jangoikoaren erreinua eta guretzako bakarrik gorte gabe ingurukoekin konpartitzen saia daitezela.
egitarlo hauek, zure espiritu esuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz burutzen hasiko ala, ogia du, eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta jan guztio hortatik, hau ere gorputza da zuentzat emango. Azalondoa berri ikari zaturik, behar izan eskerrak emanez bere
Jaiko jauna, ogi eta kariza beretik hartzea eman diguzu. Egizu Kristoren bat eginek bizi gaitezela, eta fruitu ugari ekar dezagula munduaren salbapenerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta bukatu horretik predikazio dut, gure aldera ekarri duzuenak. Eskatuz, laguik hori, alde batetik, izan dadila gure argia betik. Eta bestetik, Sanblasen bitartez zaindu bentzala gaitz guztietatik. Eta berezitik estariko minutatik. Edeikatu jauna, galdera hauek eta alimentu hauek. Eta egizu, zu izan zen bezala beti gure argi, herri guztien salbamena. Eta alimentu hauen bitartez, Sanblasen bitartekaritza berezi horrekin, zaindu behitzazu gorputz eta hainbako gaitz guztietatik, eta bereziki estariko minutatik, Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Hau da, zuekin, medika zaintzatela